asko denea ikertzen dugunean, lortzen duguna da iraganerako leio bat irekitzea. Orduan, leio horretatik ikusten duguna da argazki bat, baina argazki honetan lortuko duguna izango da iraganean existitzen zen aldakortasun genetikoaren irudi bat. Orduan, hortik abiatuta, guk ondoren egin dezakeguna izango da adibidez espezie desberdinen arteko harreman filogenetikoak berreraiki, edo baita ere aztarnategi berean dauden indibiduen arteko ahaidetasun harremanak finkatu, edo kasu batzutan baita ere posible izango zaigu, ba, indibiduo batzuk zen jatorri geografiko daukaten, edo nondik etorri diren aztarnategi edo momentu konkretu horretara. Gero baita ere teknika hauek erabilita lortu dezakeguna da pertsonaia historiko batzuk identifikatzea. Eta beste aztarna mota batzuk erabiltzen baldin baditugu, adibidez iraganeko indibidio hauek utzitako hondakinak edo koprolitoak, koprolito horiek analizatzen baldin baditugu hurrengo belaunaldiko sekuentziazio teknikekin, lortu dezakegu koprolito horretan dauden espezie desberdinak identifikatzea, eta identifikazio horren bidez egin dezakeguna da indibidio horrek kontsumitu zuen dieta berreraiki. Aintzinako DNA izango da iraganean bizi ziren organismoen aztarna biologikoetatik erautziko dugun DNA. Erauzketa hau egiteko erabiliko ditugun aztarna biologikoak izango dira hezurrak eta hortzak. Hoiek baitira erregistro fosilean ugarienak. Orduan, aintzinako DNA erauzteko erabiliko dugun metodologia izango da metodologia efiziente bat. Ez zeren lortu behar duguna da ahalik eta DNA kantitate gehien lortu eta gainera kalitate handikoa. Behin DNA hori daukagunean, jarraitu ditzakegu bi bide. Bide bat izango da bide klasikoa, eta bide klasiko honetan analizatuko duguna izango da ADN mitokondriala, edo erabili dezakegu beste metodologia bat, gaur egun modan dagoena, eta izango dena urrengo belaunaldiko sekuentziazioa. Eta teknologia honekin lortuko duguna izango da bai genoma mitokondriala eta bai genoma nuklearra osorik sekuentziatzea. Antzinako DNA-ren analizearen bidez, posible izan da iraganean planteatutako zenbait paradigma eztabaidan jartzea. Paradigma hauetariko bat da neolitoaren edapena, neolitoa da nekazaritza eta abeltzaltzaren garapena, eta paradigma honen arabera neolitoa ekialde hurbilean garatu zen, eta Europan zehar edatu zen Europaren mendebaldera heldu arte oldartu bat bezala. Orduan, analizatu direnean neolito garaiko aztarnak ikusi izan dena da edapen hau ez dela olatu bat bezala, baizik eta migrazio desberdinak eman zirela, eta gainera migrazio bakoitzaren eragina desberdina izan zela eskualde desberdinetan. Adibidez, Europaren erdialdean nekazariak heldu zirenean bertako ehiztariak ordezkatu egin zituzten, baina aldiz Europaren mendebaldean bertako ehiztariekin nahastu egin ziren. Ondorengoetan ehiztari horien aldaki genetikoak ere ikusten direlako. Eta adibidez Europaren iparraldean aurkituko duguna izango da bertako baldintzak desegokiak direla nekazaritzarako, eta orduan ehiztariak eta nekazariak talde independentetan bizi izan ziren eurekin nahastu gabe, baina garaikideak izan da. Aintzinako DNA erabili izan da giza espezie desberdinen harremanak finkatzeko edo berreraikitzeko orduan. Hain zuzen ere, neandertal eta gizaki modernoaren artean eman diren harreman filogenetikoak. Orduan, kasu honetan, lortu izan da neandertalen genoma nuklearra, eta genoma nuklearrau konparatu izan da gizaki moderno desberdinen genomarekin. Eta ikusi izan da Europarrek eta Asiarrek neandertalarekin euren genomaren 1/4 amankomunean daukatela. Orduan, horrek planteatzen diguna da gizaki modernoa neandertalekin gurutzatu zela ekialde hurbilean, justo gizaki modernoa Afrikan sortu eta Afrika utzi zuenean Europa eta Asia kolonizatzeko momentuan.